dogma batzuk, bai. Esango dute Jainkoa ez da olatu dan. Ematen du gaiak bintzat jendea erakartzen duela, zer orain arteko saioetako betenetako bada. Bueno, Jose Arregi eta Edota Jimenezen elkarrizketak jasotzen dira liburu hontan. Jose Arregi Arantzazuko frailea da, eta Edota Jimenez. Edota Jimenezek ateo katolikoaren papera jasotzen du liburu hontan. Pare bat egunetan zeharritako elkarrizketak izantean, liburuan jasotzen dianak. Egun intensoak izan daiteke, 6 bat orduko elkarrizketak edo. Egun bakoitzean eta hainbat ataletan banatuta dago liburua, hainbat gai jorratzen dira. Eta, bueno, hasteko eta sakondu aurretik, nik galdera bat nahi dizueke bioi, gero bakoitzak zertaz hitz egiten du hobeto ulertu da dira. Galdetu nahi dizueke, zuei Jainkoa hitza entzun da, zer datorkizuen burura edo zer iradokitzen dizuen, gero jakiteko bakoitzak Jainkoari buruz hitz egiten dunean edo zertaz ari dan. Ondo dizu no zaizuen? Mira, nik aspaldi honetan hitzak grafikoki ikusten ditut. Zene dute buruan ikusten ditut eta lerroak eta zerak orduan. Beraz, gaur egunean letrak besterik ez dut ikusten ez. Jainkoa bere grafia besterik ez dut ikusten. Eta hau benetan, ez dinokit hornian modu. Jainko hitzak, barkatu lehenko esan behar dizuet, orain haren zaion esaten fusioeri, Edotak gure eztabaidetan erabat ahotsak kendu dit, hitza ere bai, ez kapaz esateko hitz egiteko ere. Asteartean izan zen azkena. Gargarak egiteko. Ez, atzo sortu zitzaila. Bueno, Jainko hitzak, esango nizueke, gero eta gehiago kostatzen zaila da, Jainko hitzari esan nahi mugatu bat ematea eta irudi bat jartzea, ni txiki-txikitatik Jainkoari irudi bat jarri izan diot eta Jainko hitza oso esanguratsua eta ateratsa izan da. Ez beti horrelako askotan alderdi ilun asko ere eta bizipen ilun asko ere ekarri dizkit modura eta bihotzera, ezta? Baina gero eta gehiago kostatzen zait hitzetan mugatzea eta irudi bat jartzea. Eta gaur zer errealitatearen azken misterioaren izena, esango nuke, eta izen hori edo beste izen bat ez eta jola. Bueno, dana da, elkarrezketan zuk beti Jainkoari buruz hitz egiten dezunean, Jainkoa zuretza bada zerbait ona. Jainko arau jartzaile bat, edo Jainko zigortzaile hortan, zuk esan izan dezu ez dezula sinisten, ez igual pixkat. Hori... Azkenean hori da abia puntuko nire autu filosofikoa eta autu existentziala eta personala ere bai, ezta? Errealitatea azkenean realitatearen ondoa hori sinetsi nahi nuke ona da, ontasuna da. Eta Jainko hitza realitatearen ondoko ontasun eragile horri ematen diot nik eta jakina besteak mugak dira. Errealitateaz, gaineko errealitateaz aparteko izaki edo gizaki arrauen baina zigortzaile edo saritzaile hori guk geure irudimenean sortu ditugun mugak dira. Hori nik ez dezaket sinetsi, badenik eta hortan ateo naiz. Hori galdetzen nizun gauza bategatik edo askotan komentatu duen zerbait dalako berari oso ondituko litzaiokeela, bakoitzak zurea moduko Jainkoa edukitzea, baina ondorioek ematen dizutela beldurra edo Jainko horri buruz
eman dan irudia. Ez da, adibidez, nire iruditzen zait, nire amonak jainkoari buruz daukan irudia, hau da, Elizak saldu diona, eta ez du daukazuna ez da dozela bat. Hau da, nire amonarentzat jainkoa izan daitekeela zerbait beldurgarria modu batera jokatzen badu, edo zerbait saritzailea beste modu batera jokatzen badu. Giza esperientziak ez badira elkar subjetibagarriak, hau da, intersubjetibilak behableak, ez badugu araurik lenguaia bakoitzaren barruan, batek dinoena ematen dion zentzuan, eta beste batek dinoena ematen dion zentzuan. Eta horri egiten dira hitzak bantzan, batentzat hitz honek hau esan nahi du, bestearentzat beste hori esan nahi du, adostu beharko genituzke hitzak eta sintaxi arauak eta da. Eta hau adostu ezkero, elkarrizketa hemen amaituko litzateke, eta hemen amaitzen da. Azken batean, jainko deritzon predikatu horri buruz, esaldi oso ederrak egiten delako, jainko ontasun betea da. Eta nik estatu batetan ikusi dut beste batzuk esaten dutena jainkoaren azerrea, azerreak etxai guztiak suntzituko ditu. Predikatu bi egin aldira jainko hitzarekin logikaren aldetik hitz horrek ez du esan. Intersubjetibilitatea. Zan nahi du horrentzat, zan nahi duena, eta niretzat zan nahi duena. Hau eman da, esan behar dut, baita ere, hizkuntzaren lenguaiaren, esan dezago lenguaiaren arloan, titulua, proposatu nuen nik neu partitiboz ematea jainkorik baina da ez. Ze jainkoa singularrean, mugatuan, erabiltzen dugu eta horrek gure azpikonstienteak hori onartu Freuden konstruktu hori ere, ezin dena onartu egia zientifiko modura, konstruktu modura baino, berehala jartzen gaitu gure katolikotasunean, gure eziketa, gure pentsamenduaren erroetan jainkoa bai, eta jainko hori referentziaz ezin bestez arra da, gizona da, aita da, eta horraino. Dena dela, jainkoaren kontua, edo jainkorik, jainkosa zeren kontu honetan, funtsezko eztabaidagai bat dago. Eta funtsezko eztabaidagaia da, ea, jainko delako horren hipotesiak ezer argitzen duen unibertsuaz, dakigunaz. Bestela, erabili behar dugu okaren labaina. Halik eta erantzunik sinplena eta errezena, eta buruz nola baitezan, zuen terreno filosofikoa sartzen. Eta jakina, orain arte, jainkotiarrak edo jainkozalek ez digute funtzean esplikatu zer dela eta jainko delako horren existentzia balizko manzagun badela argitzen duen ezertan unibertsoaren edo gure munduaren funtzionamendua. Hau esperientzia luzea da Mendebaldean, ze ateismoa, Mendebaldean sortu da teismoa, sortu ziren ezkero, beste mugimendu batean, eta hau da, inoiz hitz egiten ez duguna, eta behar bada ere ez da, ze nik ez dut tesi honekin behar bada Fededuna konbentzitu. Eta Fededunak, enau atarako espazaita gertzen, espanaiz zaldizi jaisten, edo nire mikra horretatik jaisten, Soilubeko errepidearen ertzean, Saulo moduan, eta hots batek izaten bezpadi, edorta, zergatik jazartzen nauzu. Eta gora begiratzen dut, eta jainkoa ikusten dut. Eta ez dinota brometan, nik ja tesi honetan nago, eta lehen izan duguna jainkoaz, ez?
Elkarri ditut apunte batzuk, baina nahi izan dut gertatu. Eta amaitzeko, aipatu zuen lehengoan interesgarria da eztabaida Wittgenstein, ezta? Wittgensteinek eta beste batzuek erabili zuten logikaren filosofia hau, lenguaiaren eskarketan eta Josek lehengoan aipatu zuen baita ere Wittgenstein. Aipatu alditugu filosofoak eta teologoak nahi dugun moduan, ez? Cut and fix, edo moztu eta pegatu, ez? Edo itxatzi. Eta esan nahi dut, baita ere, mistikaren hizkera guztia lenguaia jokoa dela, olgeta. Eta ulertu behar dela giza elementu modura, giza errealitate modura. Baina ez du esan, jolasa baino harago doanek. Eta amaitzeko, zau esan da gero, nahi duzuna ez egingo dugu, alditzen dugun ahotsa, gure desioen ahotsa da. Ez deseatzen ditugun oietuen ahotsa, oda batai. Eta guk alditzen badugu gure baitan trascendentziaren desioa edo jainkoaren desioa, ez da jainkoaren ahotsa guri mintzatzen zaiguna, gure barne ahotsa baino. Eta honetara mugatzen dut esperientzia religiosoa. Dudarik gabe badena, bada mistizismoa, mistizismoa dietetikarekin lotuta dago baita ere eta drogen erabilerekin. Eta bakismoarekin baita ere kristautasunaren kasua. Eta hitz egin nahi nuke mistizismoaz, drogaz eta sexuaz, baita ere religioaz hitz egiten dugunan esperientzia mistiko, elkar subjektigarri ez ziren hoiei buruz plano berean hitz egiteko. Mistikaren planoan, dietetikaren planoan edo ituren planoan. Zer beste guztia froga ezina da. Zau ez dago nola bai liburuan, baina azte artean izan ginen Donostian ez dugu errepikatuko Donostikoa, Bueno, zergatik ez. No, etorriko dira karabana moduan gure ia zer berririk esaten dugu. Ikusten duzuen ez edortak kargamentu ondia ekartzen du. Eta, bueno, kargamentu baina. Horri hau. Eta, hau berria gara, Lehenengo aldiz Bueno, bai, nik etortzen dut edortak bere gaziarekin adierazten dituen arazoak ez direla arazo simpleak eta nik ez daukat erantzunik. Hainbeste galderarentzat. Bueno, eta esango nuke horrekin lotuta, nik jainkoarengan sinesten badut ez dela erantzuna bilatzen dudalako, edo jainkoa erantzun gisa erabiltzen dudalako. Iruditzen zait, jainkoak, egiazko jainkoak, ez lukeela ezer esplikatu behar. Eta esplikatzen duen jainkoa seguru guk sortutakoa dela, Hori taoismoa da, Jose. Bai, gero ditu egingo dugu hori ez taoismoaz, baina hori ere nire fedeko eta pentsaerako funtsezko autu bat da. Esplikatzen duen, zerbait esplikatzeko balio didan, jainkoa ez da jainko. Eta berdin, etika baten legitimazio gisa edo oinarri gisa erabiltzen den jainkoa ez da jainkoa. Zuk esan duzu, bueno, azkenean orduan zer gelditzen da, hitzaren horreketa. Bueno, zergatik ez, horrelako zerbait, zergatik ez. Hitzarena edo realitatearena. Nik nahiago dut errealitatearen esan ezineko misterio hori bere horretan utzi eta hori aitortu eta gehiago horretan fede izan. Azkenean errealitatearen sustraian, onezian, gutidan, edertasunean fedea izan. Eta errealitatean bada hitza, beraz hitzean fede izan. Hori nahiago dut eta ez jainkoa diskurso mugatu, itxi bat, bihurtu zerbait esplikatzeko baliatzen dudana. Beraz, norbaitek esan izan du
azkenean erlijioa dela sinesten den poesia, eta poesia dela sinesten ez den erlijioa. Bueno, horrelako zerbait, baina sinestea hor ez da hau eta gura sinestea. Baizik eta poesiak adierazten duen esanezin hori errealitatearen eta nik neure barreneko azken funtsa edo izaera edo dimentsioa dela. Horrelako zerbait esango nuke eta gero, aipatzen zenituen baita ere, hasieran aipatu duzu, jainko hitzak logikoki ez duela ezer esan nahi. Segun ze logika hartzen duzu. Gure logika formalarentzat ez du ezer esan nahi. Horrek ez du esan nahi, jainko hitzak ez adierazten duena, baizik eta poema batek adierazten duena, baino gehiago esan nahi duen bezala. Jainko hitzak esaten duen hori gure logikan kabitzen ez den arren, ez du esan nahi inolaz, kabitzen ez den realitate hori, eta adierazi ezin den, eta izendatu ezin den, gure hitzean kabitzen ezin den realitate hori, guztiz ezerez hutsa dela. Hori nik uste logikoki gehiagizko ondorioa izango litzatekeela, eta ez litzatekeela beraz, jarrera logikoa. Zer, guk, begira, guk, autoratuko zaituzte. Zuk zeu, eta ez da, nago erasoko horrek, baina galdera bat funtsezkoa, lehenbora gatoz. Zuk zeu, zelan diozu gure logikan kabitzen ez dena. Zer da gure logikan kabitzen ez dena, hemen tautologia badago. Gure logikan kabitzen ez dena jainkoa da, eta zer da jainkoa gure logikan kabitzen ez dena. Zer ez da kabitzen. Hau da, esan nahi dut, zuk esperientzia pertsonal bat daukazu, hau da, ahots hori nola baiteza, eta hau da, funtsezkoa, eta horregaitik horri gure logika, baina a priori bat daukazu. Baduzula ahotsa, edo sentitu duzula presentzia hori. Ez, niretzen dene a prioria da nik neure logikan ulertu eta neure izkeran esan dezakeda baino gehiago dela realitatea. Hori nire a priori bat da, baina iruditzen zait baita ere dela musikari guztien, berkari guztien, ipuina asmatzaile guztien, maitamindu guztien, eta militante guztien autua eta a prioria nolabait hori ana da, ez hala iruditzen zait. Eta gero hitzek badute beti ambiguotasun bat, baina hori hitzaren funtsezko muga da. Eta zenbat eta hitz aberatsagoak edo handiagoak erabiltzen ditugun, are handiagoa da ambiguotasuna. Bai, horregatik arkeologiaren ikuspuntutik zelan baitezan hitzen arkeologia ere egin behar da, eta pentsamenduaren arkeologia, edo arkeologia. Eta horretan kokatu erlijioak, jainkoa hitza bera, jainko ezberdinak eta askotarikoak eta ikuspegi historikotik. Eta ulertu nondi datozen eta nora doazen, azkenean ulertzeko hipotesis moduan giza fenomenoak dira. Txillarreik orain argitaratuko duen moduan antropokeriak dira. Oda, gizakia asmamenak sortutakoa. Ez jainko hau, kristauena, hitz egin dezakegu jainko horretaz, 2000 urte zar da, eta zurekin elkarrezketan ikusi dut 2000 urte honetan aldatuz joan dela. Egon dira jainko zarragoak, jainko batzuk. Eta nintzenen zentzuan hil egin dira. Ez ditie inork otoi egiten, zerte batera. Basoaz Greziara eta ikusten dozu era, nik ikusten duen mogat, honek agintzen zuen munduaren orekan ala eta zela. Eta orain, abadeak katoliko ortodoxoak dira. Zer da, hil zen era eta bizi da orain beste jainko bat. Eta jakin beharko genuke,
Eta hau da teologiaren printzipioetako bat, hause ez da. Begiratzen giza fenomeno diren aldetik, baita ere, gure duintasunarekin. Ze ateismoak dakarrena da ez jainkorik, ez tezarrik eta beharra tribunoren bat. Baina egoerarik demokratikoena gaur egunean nire ustez, ateismoa da. Jarrera abiapuntutzako hartu beharko genukeen jarrera. Eta ateismo lortua, ez diktatua Stalinek Rusian edo Sobiet Batasunan egin zezaken moduan edo Kuban, ateismo erdietxia, ateismo landua gizakiaren buru gainditzearen edo autosuperazioaren zera, orain arteko gailurrik altuenetakoa da. Eta teismoa, teismotik dator, jakina. Eta hau ez? Gaiatik, ez daukazu lan derresa edo eta... Ez dauka lan erresi. Ateismoa zer den, ze jakina, ateismo hitza, beste inoiz ere esan dizut, ateo hitza bera, definizio negatiboa da, hori da, zu zertzera, ni naiz ez frantziarra edo ez espainiarra, eta hori zer da, ateoa zer da, ateoa, teo hori bukatzen duena, eta hori zer da, hobezenuke, ateo hitza, teos hitzarekin hain lotua dagoena, baino beste hitz bat, erabili adierazkorragoa edo ez hain ambiguoa. Ze ateoa esateko behar dituzu bi gauza garbi izan. Bi. Bat, teos zer den, jainkoa zer den. Eta hori, ni ez naiz gauza hori esateko. Nire hitzetan, lehenengo ateoa zerala esateko, beraz, enpi behar dezu garbi. Jainkoa zer den, eta bi, delako, jainkoa delako hori ez dela. Asko jakin behar da, bai lehenengoa jakiteko, eta bigarrena jakiteko. Orduan, ez duzte hau hitzen joko, utza, azkenean da, errealitatea ezin dugula mugatu. Eta guk, zuk esaten duzunean, jainkoa gure asmakeria, ez dakit, asmakizuna... Asmakizuna sortua, ez dut esan asmakeria. Keria atzizka erabiltzea gaitik. Baina, egia da, baina, zergatik, ez dakigu zergatik. Bueno, Jose. Egarria dugulako, ez du esan nahi jainkoa bat. Baina, egarri izateak ez du bukatzen, iturria badenik. Lehen aipatu dizut arkeologiaren kontua hitzen arkeologia eta jakina teismoak dator ateismoa, baina teismoa teokrazia izan da baita ere. Eta teismoaren bilaketa teokraziaren kontrako borroka ere izan da. Eta orain hitz madarikatu hau erabili behar badugu, erabili behar dugu ezin beste ze teismotik gatoz. Eta teismoaren edo teismoen historia ere egin daiteke, hemen egin ez duguna. Modu zer batean, nik ez da bai daun esan izun, hasieratik ikusi nion elkar subjektibigarritasunaren dainoko mugaraino joan nintezkela, eta gero beste guztia da etika eta ze ondoriok dituen sinesteak, ez sinesteak eta bat. Horraino, baina esan nahi dizut, esaten badirazu, termino negagarria dela, onfraik ere esaten du eta beste batzuk ere esaten dute, baina zer egingo dugu. Hau da, ni euskalduna naiz eta ez espainola, aldarrikatu dezaket euskalduna, baina pasaportean badakoak espainola esan beharko dut ez espainola edo euskalduna, eta hor galdu berean. Hemen, Bilboko Gran Bian baldin badago gizonezko bat bere estatuan eta kendu diote reinaren Espainia, ze jainkoa errege da baita ere, testu mitikoetan, hori da jainkoa. Hori da jainkoa. Horren zuk aldarrikatzen dira zu beste jainko bat, okei, egin dezagun bestearen arkeologia. Baina nik ez dut beste hitzik erabiltzeko modurik ateoa ez bada. Eta erabiltzen dut harrotasunez. Fededun da euskarri logiko arrazionalik gabe zerbaitetan, zerbait badela objetibotasunez
uste duena. Eta uste honi esaten zaio sinesmen, eta sinesmeni fede. Eta uste dut hitz askoz ere labankorragoak direla, eta euskorragoak eta ez hain fidagarriak. Nik azken batean dinodan ala, zuk esaten badidazu argi, zer den jainkoa, nik esango dizut bai edo ez, baina ez badidazu argi esaten, ezin dizut esan, hau da hipoteka kontu bat, ez badidazu hipoteka zertan den argi esaten, ezin dizut esan, gai naizten ordaintzeko edo ez ordaintzeko. Baina... Izan gaitezen praktikoak, hau da, zuk esan dazu zer dazu, eta irakurri du zure liburua zer Jesus eta zer jainko. Komendatzen dudan liburua gainera hizkuntzaren aldetik batez. Baina, bueno, uste dut suma bat dela, Pagolak egin duen liburuarekin batera, Jesus dela horren historiaz. Zenik ez du sinesten, eta argi izango zau sinestu behar da, lau iturri dituen Jesus hori historikoa diozuena, inoiz izan denik, eta izan bada Jesusen bat, ez dut uste evangelioetakoa denik. Eta evangelioetako izan bada, ez dut uste jainkoa denik. Hau da, nire iritzia. Eta praktikotasuneragoa, zarazu, ze jainko, eta izango dizu ze ateo nahi. Zen horretik nik ateo katolikoa naiz. Hau da, nik zoratut ere izango nuke sinestu biznure jaiotza eta hau eta bestea, zer nago kultura horretan. Nik sinesten ez dudana da jainkoa bakarra dela, horren zailtasun handiagoak ditu sinesteko irudi dela, era berean. Ez du sinesten Virginia batengatik jaiozela Jesus, eta noski hori zalantzan daukat, zen Buda ere hola jaiozan, baina ez du sinesten. Ez du sinesten. Ez du sinesten Kristo berpiztu zenik, noski beste batzuk ere berpiztu ziren, baina horiek mitoak dira. Eta nik zalantza daukat beti Jesucristo berpiztu zen ala ez. Besteak mitologiakoak berpiztu diren, hori berpiztuko dira, mitoak dira. Horregatik dino, ni nire tradizioa naiz ateo. Izaki historikoa naiz delako. Eta hitz egiten dut kristautasunaren jainkoaz, eta horretaz hitz egin nahi du kristautasunaren jainkoaz. Ja, berotzo bat, ez da zerrea, berotzo.